danborra da gaua, Donostia. Venga, baba, me encanta gaua gainera. Familia, gabon danoi. Amen! Hola! Haupa! Berriz leire eta txurru. Txurru? Eta ongi etorri Euskal Telebistako San Sebastian Bespera magiko eta zoragarri ontara. Hor jendia urte osua batek hortako itxoiten, Donostiarrak eta hori zatitu, buah. Donostikoa importantea, baina aspetxikoa, bai, Ni gustoa, Petautasiok, Izan jendetzan. Irude ikusgarriak milaka eta milaka lagun hemen plaza berrian bilduta eta horien artean... Eske hori jendetza. Igual, 200 tokatzen den, aste hartat da igual. Donostiar batentzako, zer alako egun berezixe. Emozio asko ezin dira galdu azkenen nolako festak eta bereziki hau Donostikoa. Eta da emozionante. Tamborra dira politxa, jotzen da banandako. Igual, tamborran guztua jotea joten. Hori bai. Eta ez du asmatzen, ez da buena bat ez da goitzen, baina guztua. Ritmo ipez. Guztua igual da, baina zati eta. Oraintxe gau berdirako minutu falta direnean, giroa bero dugu. Jende pila dago, beteta, tope, Lehen plano hau zoragarria, emozioari eutxiz nola edoala. Nervioso dago, izer dizetan nahiko du. Momentu hori fuertea behar do, Bai. Denak zure espero nor. Badaki une garrantzitsua aste ardela. Denok prest! Edu zazen ba jende zioken, Eta hau bai, Xabil, a ber, Eta horri erantzukizunez erantzun nahi dio. Argize! Ordain dutxo, udabetxize, osela bilor. Festa lertzear da. Eta geu hemen txegara Euskal Telebistaren lehen da biziko kate honetan zuei bertako berri emateko. Hau kanpaia jate, zeamo. Matza jatiamo. Eskinuk asmauko gazteko. Gu hasiko gineak hasiko. Karrile horiekin hasiko gineak jotzen. Ia ba, venga ba. Que guai alkate izatea ere horrela egiteko, me encantaría. Zatz, paluaz! Trrrrrria! Beti alai! Zuk hau txikitzen abeste zinean pila bat. Zakoratzen, enano bat zinean? Galerik, mitikoa, Danborra joaz. Humore ona, zabaltzen hor dijoaz. Jose Mari.